Humorez bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere, irratia piztu eta entzun. Goizak Ataun irratian, Joarra Izpuruaren konpainian igarotzeko direlako. Bide ertzean. Bueno, Joarra Izpuruaren eta Leirean eta Janireren konpainian gaur, nola ez gure bidertzean saioko tertulietan gaudelako, azken txampan sartuta ordu batak gainean handitugu laster, baina oraindik ere lantxo batzu geratzen zaizkiguane eta test bat ere prest dugu. Bai, hemen txegare. Bueno, elegante. Metele? Zean, Baina ez da... Sintonía. Vale. Ja sartzen nahi duzu. Bueno, bai. Venga, ba. Bide ertzean. Teste zoroa. Garbi geratzen da besteanek aukeratu duela, no? Bakizu de repente falta mota detela Hannah Montana. Entzut eta, bai, bestea. Ez, baina hori oso guai dau. Vale. Hau esan dehaz du, no? Ez oso urrengo jabetzen. Hori urrengo jabetzen. Eske bestela... Bueno, gaur beste test batekin gatoz, Janire, test batein behar dizugu. Venga, bota. Nera behan itzenen zeren revista batzuk, Superpop eta Bravo, eta hoiek. Bai. Karri behar ditut. Pertsonan. Pulserak eta regalatzen izan. Bai. ¿Y cuál es tu novio ficticio? Ay. ¿Cuál es tu marido? Ay, quiere llegar. Ni aserretu jenitzen espasan, hau. Jo High School Musicaleku. Troy Bolton. Bueno, Zac Efron. Bai, ez baina nire Troy Bolton, bea, pertsonaia. Ez pasan kabrau jenitzen da berriro jene bantuzta. Bera izun bida. Morduan hemene testu batzuk ekarri ditugu. Eta kasu hontan, karoztuk, zu idazlea zea, idazten ez on, Aldo gusan bai. Hau beste dauket lankide bat, bestela ez bazuna izan idazlea zela, zara, idazten don pertsona bat. Horixe, gehiago ustate. Bai, idazten don pertsona bat zean ez, eta milaka pertsona idazten dituzunez, bani nahi de jakin, zu pertsonai bat izango bazinen, norbaitek zu idatzeko bazintu, nolako izango zinen, ze pertsonai literario izango zineken? Beitu, eske argitaratuko dutan liburu protagonisti neunaz. Osa, enjot, Sofia ditzen da enjot neure personalidad, nik hartuko negazan eragokitzek, nik pentsatotasan gauza danak, neunaz. Ke guai. Neunaz, hori. Atzenin, ez tot inoz irakurri liburu bat, da esan neuna euneko eunin. Ja. Baina hori xe. Guai. Bai. Bueno, gaur jakingo dugu, Sofia, ze... Bere alterrego bat. Ze multzo dan sartuko genuke, bale? Multzo ezberdinek dare. Zein, poligrafoa behar dut. Hartu. Hemen, jazta. Oso, ondazetik apuntatzen gun behar naiz. Zeak. Erantzunek. Bale, lehenengo galdera. Nola egiten diozu aurre arazoei? A. Ausardiaz eta zalantzarik gabe. Ez. B. Ondo pentsatuz ekin aurretik. Bez. C. Azkar eta maltzurki egoera nire alde jarriz. Edo D. Saiatzen naiz ekiten ezinbesteko izan arte. Saiatzen naiz ekiditen ezinbesteko izan arte. Atzena. Bai. Vale, oso ondo. Bigarren galdera. Nola deskribatuko zenuke zintuzkete zure lagunek? Ja, ni gafak beha ditut barkau. Betaurrekoak barkatu. A. Leial eta babesle. Begi lagunak. Zer? A. Leial eta babesle. B. Jakintxu eta isilpeko. C. Xermangarri baina arriskutsu. Edo D. Gozo eta ameslari. Gozo eta ameslari? Vale. Ez da Leire. Ja. Ez que etorri zat flashback bat, tia. Osea, nik jarriko nun lehenengoa. Babeslean, es que etorri zat tia Benidorm, ya lo siento. Que me metí en una pelea. Bueno, cositas, Leire, cositas. Que me dieron un puño y todo. Bozen off, osa geritzen dugu. Mikrota gero. Vale. Baina, bueno, zeuzen daude. Batzutan bana mama oso. Baina... Bueno, te utziko dugu edo? Venga, ba. Vale. Zein izango litzateke zure rola istorio batean? A. Heroia beti ongia defendatzen duena. B.
besteak idatzen dituen mentorea, C. Karismadun gaiztoa, D. Bigarren mailako pertsonaia, baina denek maitatzen dutena. Atzena. Bigarren mailako Bai. Se eroia eta hori dana beti ondo, ez. Vale. Bueno, laugarren galdera, zein motatako liburuak dituzu gogoko? A. Abenturazkoak eta epikoak, B. Filosofikoak eta sakonak, C. Thriller psikologikoak edo misteriozkoak, edo D. Fantasia eta erromantzea. Fantasia eta romantzea. Vale. Eta bosgarrena, zein da zure motivazio handiena? A. Justizia eta orea, B. Ezagutza eta egia, C. Boterea eta ambizioa, edo D. Maitasuna eta zoriona. Ostras, atzen bizetan. Eskan bizinoie bida bizitzan, bizixeteko. Derrigorrez biozu. Bai. Baina bestela, atzena zein izan da, parkatu? Maitasuna eta zoriona. Axe. Vale. Bueno, oso errez utzi diguzu, tanak D izan die. Bai? Ordon. Jesus. Hori sospetxosu, hori azterketa test baten oso danak jarraizen D badi, zer txarto, zabiz? Baina alda horra dau. Ez, horrek asko errazten digu, zatik zuze ordun, 100 ameslaria / erromantikoa. Ai, bai. Toma. Historiaren arima sentikorra zara. Anne Shirley edo Gatsby bezala. Eske, behitu, nire liburu danetan da maitasun historia bat. Nik sinot idatzi maitasun historia bat. Espada. Ni oso romantikina, betixena. Bizitzan danin, Danin, así que, ostra, 100%, Horretesta funtzionetan dau. Oso ondo test. Ostras. Baina, ez da torrezetara, Baina, lehena kontikto baten maixo batek esaban, inglesez, ez da bidizu da esaten dau. Urrengoko azterketi nire irakasliri, ipiniko tziet testa, eta erantzun zuzen danak izango di, D. Ia ze pasetan dan. Zizke zuek zengo zen duen. Derrepentin erantzun danaz, D badi, mantendu ingo zen duen. Kambia ingo nuke. Kambia ingo zen duen. Euneko eun. Bai. Beretan. Bai. Zango nun, hau ez da posible, hau... Ezin da. Bai. Are maixuk esaban, nik esatot, hori ez da bromi, hori da jugar con los sentimientos de la gente, baina erantzun danak, erantzun danak izango di A, edo erantzun danak izango di B. Ojo, Bai. Bai, bueno, berez bada, zera bat, nola da esaten zaio? Bueno, esperimentu bat. Aber jentek nola reazonatzen, no? Noren aurren. Experimento soziologikoa. Ez que nik uste danok aldatuko gondu zuela. Bai, eske esango nun, ze deskonfiante hau de repente. Bai. Hori zetorri zaten burure. Danak deute jati esanin. Bai, pesatot, nok erantzungo ban ezukestezun galderiri ni maltzurrena eta beti egoista bente jokatzot. Bueno, batek erantzun. Hori kapasa basara zeure buruan dik esateko, jun psikologo gana, edo... Beste emaitzak ziren, edo eroia, edo jakintxoa mentorea, edo antieroea, eroia izango da, edo karismadun gaiztoa. Ondo ata da. Bai, nik ustoten, bai. Euneko egun. Era bat. Bueno, 10 minutu ditugu, azken jolastxo bat egiteko, ez dakit ematen digun denbora leire. Hasi daikeu? Bai. Vale, janire hortako lehenengo behar dut zure launtza. Hane, pasaia zu boligrafa mesez? Ba. Lehen irakurri diteu zure titulok. Bai. Aukerau bi titulo, bi liburu zurek. Sin salida. Da lo que no se ve. Horretek sortote. Oi, vale. Orduan, hasiko gara, sin salidatik, zer? Mate du karta bota behar dizkiola. Ez, lasai, da. Algo que te perturba. Ez, jolasa da. Orduan, zuk ja liburun klasebeko dituzu pertsonaje bakoitzai jarri diozu izaera bat, konportamentu bat dauke, ez dakit zer. Orduan, oin imagina haukasontan, sin salida, bihurtu behar duela serie o pelikula baten. Bai. Bizi realeko, ze aktorek antzestuko lueke sin salida liburuko personaje bakoitze. Ostras. A ver. Lo que no se ven. Vale. Nor nahiko neban nire personaje eki. Bai. Claro. Gatsi binestezu ze gaize liburuna da neskalodi batek bizitzan deko zan arazuk edo erronkak ez da. Semat aktore daz nire gorputzkerigaz. Hori txartu hazen gara, hori nik ez dakit neuke jakingo norrezan. Eta zeinek nahiko zenuke beste laikia?
ostras. Scarlett Johanssonek ez dago nire itxura asko, nahi dut esan, baina, holan aktori asko guzteta jate, Lena Nosferatu ikusi neban, eta Johnny Deppen alabi. Lili, bai. Bai, asko guztate aktriz bodun, ez dago nire itxurarik, pertsonon bez, baina nahi dut esan. Bai, guztako jaten. Ero, Álvaro da mudi protagonisti. Ostras. Es que holan guapu esa. El internado. Bai. Hau Maloti. Ule Moreno dune. Es Memento Mori serizia tarabana. Espainola. San El internado serizia ikusik ekezue. Ez, nik ez. Eta ba horregu esan two type of girls. Mutilona guzteta jakuna da Maloti guzteta jakuna. Niri Maloti. Horixe. Jon González. Horixe. A ber, bueno, enbiko ban 18 urteko mutil baten hori, baina horixe. Vale, bai. super. Da gero lagunek gustauko jaten hau TikTokerra monologu keitxuzna. Jo, eskeixenak ez da, ni naz pertsona bat arpegizek ingatzen dana. Nien agatzen... Neska mutile? Mutile. Deskribau? Txikitzu... Betaurreko dozke? Ez... Bueno, igual Jorge Sairus. Ai, guau. Vale. Javiengoan. Da gero lagunek Clara eta Elena gustauko jatezan. Kulpa miako neskarru bizi. Nicole. Eta seriz eiban honegaz... seriz eiban Nicolegaz. Mutile? Neski. Eiben, bera eraso bat jasaten da, institutun... Ni una maset... Ni una maseku, besti zein da. A través de mi ventana egin jabena. Clara? Bai, Clara Gaien. Aitana nahotxa daukena, rubia bat, flekilloa. Aretxek. Clara Gaien. Baina guztete jatezlako da, ez totazelako nahi esan, bertokuk ez dizen aktorik ze horrek asko ikusi jadaz. Horrekin egun eban. Super. Eta zein salida? Ostras. Ez que hau ja da nik botan eban, Es que gatxada. Pedro Pascal, guapísimo dalako, y siento cosas de mujer. Aixengo zan, Derek. Aixengo zan el interés amoroso. Da gero neski, ez dakit, baina ia zuek ze. Da neska morenaza bat, polizize da, orduan fisiko gogorragaz, moreni, begiunek, da Malote itxuriuki dago. Eneuke jakengo zein esan. Gatxada, Ja, a ber, eskenetzako beti dauke gaiztu horpegien nahiuak, beti dauke. Bai. Ule baltzagaz da, baina non hor gazti haue. Ja. Alba Flores. Ez, zelan da honek hori dizena, nebarre badiz, Aidako Luisman, beran... Maria León. Eske begitzen zizat hori neski, hain guapi da, hain dazatot, ule baltza ipiniko batzen da hori, denbongo bazan. Da beste danak, edonor. Ni bakarrik protagonistetan landuko neban, horrek importanti. Da beste danak, edonor. Da aktore euskaldunek ez toda zelako esautzen zuek. Bueno, puntu bate arte baino ez asko. Bai, borixe. Baina biko baneban, lehenengo pentsako neban, euskaldunetan. Gero pentsako neban, espainola, da gero beste edonor. Horretxo orden inengo neban. Super. Bai. Ze guai. Ez da, reparto hauko. Bai. Kontratazioak? Kontratazioa. Hombre. Gidetzeko. Bai, manager. Zuzentzeko, manager. Pakita Salas. Pakita. Nik pentsedot, bizita Mikel Pagadina, nik iruzkina idatzena, nik gero, esto estene mon denporari beragaz berbaiteko, baina zanean, hauen bida grabau, da hauen bida, la que se avecida aquí no hay quien viva edo olakon bat, baina holan. Benetan, einen bida, ze potentziala euken, da esatot, bida, olako serie bat, zuki pincho su Factoria de Ficción, da beti da la que se avecina. Da mundu danak esautu da la que se avecina, da 5.000 bider ikusiogu, olako bat, baina euskeraz. Ja. Baina semanita bodun, baina serize. Osa, kuston guai egongo zan. Bueno, jefe, estamos goaz?
Agurtzen joan behar dugu. Bai. Ja, listo, bai, gainean ditugu ordu batak. Vale. Ez tekezu hor botoietan efektillu. Egin da bena, Ez tristiruna. bestelako efektuak badauzka. Gaur isilik dauzkagut eskerrak. Vale. Eskerrak. Daukeu komenta barrak gauza bat, claro. Indau publi asko zutaz, baina batzen baten bali maizu follow eman, zein diezule sare sozialak, nontzare disponible. Instagramen, baina ez da askorik egoten, janiatxu normal, da ero TikToken janire atxu, janiatxu hartute da, ez dakit nok da hartute egon, baina aben entzute manau, negoziemos, janire atxu, eta TikToken, bai, horixe, eta gero Wattpaden desastres barioz, nonok badakizelan aldatu, bai, esan bezalez, eta, listo, beste inun. Facebook eta vamos a olvidar, sacamos de la ecuación, horrek ez di existitzen, WordPress ere, bai. eta LinkedIn, ez, baina jazta, Infojobs, horre da, ez, baina listo, horretxek. Ze guai. Bueno, jefe, pues... Inai irakurtzeko jarrizat. Gaurko elkarrizketa da gero benetan. Badakizuan, Bai, nire urtengo zea hori zan, Joar, akordatzen zea? Bai, egia da. Ai naiz. Jo, ni hasi Nire bai, nintzenetik, Bazpada. hoi dala bi 10 liburu irakurritaz euskeraz. Jode. Zer nik esan eban, astin bat irakurrikotala, da astin bat irakurtot. Asi, gomendaketari badaukezue. Eta zuke bai, balin badaukezu, kutzat. Bai. Nik esaten maztezuen, nik gomendatuko zuetaz. Opa. Bueno, bagoaz, leirek ez du Ez boligrafarekin. dakit nire sabila ni pentsa, ez dakit jausten dauen kamara lentan, edo Ez zabil gustora boligrafoaren tapoiarekin. Ez que honek ikentzin kostillakin txok... Bueno, igual dio, berri dio. En fin. Venga, bagoaz, leire ja juer gara doala, eta gu, ezakit, ja ordu bat againa, tragotxo bat hartzera edo poteak, zera, observe, venga, ala. Janire esker benetan, gaurkoan gurera etorri izanagatik plazera izan da, eta, bueno, beste hilabetetxo bat, beste gonbidatu batekin egin dugu, eta gauza berriak ikasi ditugu, ez dakit? Hemen beti ikasten dugu, Bai, hombre. Bai. Kultura. Bai. Ni super ondo pasagot. Benetan, eskerrik asko. Bostenga. Benetan. Bueno, ondo izan, zuek ere entzuleok, mila esker gaur hortxe irratiaren beste aldean egon izanagatik, gogoratu, ataunirratia.usatarian, entzungai izango duzuela gaurko saioa oso-osorik, bihar ordu berean errepikapena, eta oiko podcast plataforma guztietan ere, entzungai izango dela gaurko saioa. Besterik gabe, ondo izan denoi. Aio!